Kaixo, baina hause, Ederra, behitu nola ikusten da Donosti guztia, Zaldi gainetikan. Uretara, uretara! Gonbiatu daten, da, pues, bueno, aprotxatuako da, jak eta gonbiatu daten. Gure baserrire joan zen, da, guai, are gonbiatu daten eri kalera. A ber, ja nola moldatzen garen. Jakita gure baserrin etzen moldatu, nahiko du ikusi, nik kalea nola moldatzen nahi zen. Pentsatzen dut, olako zerbait izango dula. Bueno, gaurko eguna espero dut segoneri sorprenditzea eta espero dut gustatzea eta, bueno, sorpresa piloa dazkal berarentzat eta haizu, horrela prestatu naiz, dotorenago? Haizu nada, ze, dotorenoa? Agur, hor gelditu, Agur. Donostien izan naiz lehenago bai. Ez asko, naiz asko ibili, Donostin, Ata, no? Pilotaleku eta kontxan ere bai, izan noa naiz dure, behin beste izan noa naiz. Ez haunitze, baina bai, pixkate gonan. Bulegarreko kioskoan, elitu gara. Puntuala izaten den, hortan behintzat, ja puntuala izaten den. Ni orduko torri nahiz honea eta Natali ez da hemen inuna gehi. Ze kafe hartzen ari den edo zer pasazaion. Hau marka da, Hemen ez da azaltzen deitu imarko dio. Ja, nun da bilen edo zer da bilen edo. Kaixo, Segone. A ber, kaixo, nun zabiltz? Nun zabiltza, ba, nik hemen, gure barrekiozko. Nire hemen hau ba, espero, hemen ez azaltzen bada. Baina ze kiosko zaude, bat bakarra dago? Ez da, ni hemen hau. Etorri aruntza, gure barrekiozko nago, etorri. Ez da, izte kiosko, beste kiosko izango da, ni hemen hau, beste kiosko bat izango da. Kaixo, Segone. Hola. Egun on, zela? Berdin. Ondo? Ondo, zure bai. Baita ere oso dotore etorri zea, Zure. Aber, tentsioa uzten ditugun leku batera, eta gaur egun ederra pasatzen duzu hemen nirekin, nire bizimodua ezagutzeko. Idioztan torrin nire, Oso ondo, apotzen naiz, Bueno, korakibillo bat eukiegu hor, ez dugu oso ondo azaldu zekioskon gelditu, baina, bueno, gero agertu egin da, eta listo. Natali etzena, eta beste kioskoan, zela ez da izertzela, kriston rollua. Begiratu nora ekarri dizut. Ze leku polita, zoragarria, hau da esentzia, Pura idura, Esperatzen ona pasatzea. Hori, sin duda. Sorpresa asko dauzkazutzat, Badakizigan zaldietan ibiltzen zehala, eta orain, bueno, sorpresita badaka zuretzako. Nik asko ibili dut zaldie, domatzen, gaina, txikitatik hortan ohitu gara eta... Ba, primeran. Bai. A ber guztoko oten, A ber. Beitu, hemen dakagu gure lehenengo sorpresa. Ez dira zigako zaldiak, baina bueno. Por Dios, hoi galtzen jo bazaldi. Bueno, hau da lehenengo sorpresa, Zer nahi dezu, delfina, azoa, zaldin. Oso txikiak di, hau ez dira bastanekoak, Aixo domatzeko tu. Bueno. Mota guztietako zaldi ikusitut, ibilire bai, baina olako motako ez dut ikusi.
A ber, Natalia, nola moldatzen zede zaldi gaini? Baina ze pentsatzen zuk, hombre. A ber, estilo bizkoa eta hartu dute. Estilo, noski, oso txintxoa da, Nola ibili zaldi gainin. A ber, hartu hola, riendetaik eta hola. Ega, adei! Adei! Honekin bastan aino, Honekin bai aiz, Venga, guazen! Ze maus, esperientzia, gustatu zaizu? Ikerre bolile. Bueno, Gustatu zaiz, bagosten naiz. Orain beste sorpresita daukat. Bai? Bai, eta hau gustatuko zaizu gehiago, Bai, seguro? Te lo prometo. Vale. Ez da Zigako zaldiak bezala, baina Donostiko zaldiak dira, eta bistak fenomenalak dauzkagu hemen ikusteko, eta nire ustez oso esperientzia polita izan da biontzat. Guain, lehenbiziko sorpresetan bezala bali medie burrengoak ere, pues, pozik. Hemen hau, Bilbon. Lehengunien egon itzen edukin barriketan, da esausten Bilbora etorteko. Egon berezixe zaukela prestatut eta horixe, ez? Bera fanda baserrira eta neue irire etorbi errez moldaketan apur bat hemen jente hartien da, niri laseitxasune guztia jate, baina ikusiko abertze hostia daukon preparaute eduk eta... Erakusten etorri naz baserri txarraka ikuputa batzuk bezgarela eta irixen ben moldatu geikela, orduen, hemen ona etorri naz ondo pasetan da barre batzukin eta Bilbo apur bat esautu eta... Herri zaratatxue, etxea hundixe, zetako baina hundixek txikixeetan hobeto bizita eta... Baina ni ona bizitzen enatok ni de palo. Egixe esan, ez dakit, intriga apur batero badauket, ez, ze hostia itxen duten nik hemen edukin. Ba, jatok, ikusten dugu sateliti, hemen jatok, Kuleberde eta guzti. Zela ixe muten da, beixe gongo bazan. Edu, atzalde hor. Zela, Ondo, zaude. Ondo, zu ondo? Bai, ongi etorri Bilbora. Ba, satarra da Bilbo, Satarra, nola satarra? Itxusia. Ez da itxusia, polita da, ez da izu gustatzen. Baina nire herrian zaude. Bueno, gaur Ibai erakutsi, daukat egun bat super ondo prestatuta eta sorpresa bat daukat zuretzat. Nitan konfiantza daukazu? Ba, ez dakipa, erdizka. Zu nitan konfiantu. Bai. Zer, euskara, itxen dozu oin euskara. Euskararekin poliki, baina bai, saiatzen nago. Ondo, petzeta gat, Bai. Venga. Ondo. Bai. Ibai ikusi dudanean, kriston poza sentitu dut, zeren eta baserritik ez gara berriro ikusi, eta gaur izan da lehenengo egunean ikusi garenean, eta kriston poza sentitu dut. Begira, Ibai, hau San Mames da. Bai, bakita hau San Mames dala. Hemen Gabon egunien Realak Aletixe irabazintzen. Erraleko azara? Bai. Nik ez. Baina egia esaterako ez nahi oso futbol salea. Venga, Edu, erakutsi guztezu hostia, hemen San Mames aurrien bueltan nora gustatuko litzaizuke joatea? Nik ez dakit, zu dakotzu eguna preparatu egin behar neukirun biot iniziatibi. Gaur pizkatxo bat urduri nengoen, zeren eta Ibairi prestatu dut egun nik uste dut superpolita eta nahi dut dena superondo bateratzea. Orain metrora goaz, Ibai. Eta zein bihu metruen, ba? Metroan egon zara? Ez dut hartu inoiz, satorra. Pio gustatuko zaizu. Ikusiko dizu. Ez. Niri kotxie guztabat, kotxie. Lehenengo gauza da txartela bat hemen atera, lagunduko dizut, begira. Lehenengo, hemen? Ema jozu, bai. Hor, da super erraza. Hau da. Eta hori da zure txartela. Zuk, ez tozu ateaten etiketa, no? Bai, ezkire nik daukat hemen, Ibai, ez dut. Zara, honekin ja pasatu bat nahi. Vale. Ai, Ibai, korri. Edu, baina badoie, baina. Galdu egin dugu. Bueno, ez kezkatuke, 3 minututan daukagu beste bat, orduan ez dago ez. Ikusi atera un metroko txartela hasi jaku barriketan da fanin jaku metrue. Niri hori etxaten pasauko. Vale, zutitu.
baserritik atera eta gero, Instagramean jende pilo idatzi didate eta euskararekin ondo egiten ari dudala esan didate. Zuk uste duzu hobetzen ari naizela? Bai, baina hobetzen da itxen. Ez bozu itxen euskeraz ez tozu hobetuko inoiz euskari, eta euskera da euskalduna Nik saiatzen, eta gordeten, galdu ingo bat, eta galtzen bada, jazta altxorrik. Bai, hori da. Ni saiatzen naiz, hobetzen, eta poliki-poliki. Ni saiatzen naiz. Hori. Baina, bueno, zu dagotzu Kriston benituen, etorri zare Burgosetik, bai, niri asko euskera ez dakitzu eta saiatze zare, eta hori da importantiena, saiatu, baina benetan saiatze zare. Egitza esan baserritik urten gitzen nien, uste naben eduke itxiko zabela euskara erabiltzia eta hori, eta ikusten da jarraitzu dagoela euskara erabiltzen eta horrek emunesarren ez postu itzen dago, ez? Ibairekin arazoa da, batzuetan, nik bihotzez, batzuetan ez diot ulertzen, berak hasten da hitz egiten, eta nik igual baietz esaten diot, baina igual ez naiz enteratzen zer ari kontatzen ari didan. Egiten dut aldu dana. Bueno, Ibai, gaude supergertu zure lehenengo sorpresa ikusteko. Prest dago? Ordez zaude? Segoi ez taberna, kalimosa ateratzen, no? Ez, hori gero ikusiko dugu. Da tope, eta da sorpresa super top. Asko gustatuko zaizu. Bueno, Ibai, hau da gure lehenengo geltokia, da CB Estilistas eta nire japaindegia da. Osea, zurie? Ez da nirea, baina normalean hemen etortzen naiz. Ona. Orduan, sartuko gara eta bailean zehozer egingo dugu. Ondo iruditzen zaizu, trato? Txoin, zu fan horra, da ni ona. Nik hartuko kalimotxoa eta zuk ulie. Baina idea da biok sartze, Bai, sartuko na zurekin da, azten da nien zurekin urtengo naz da trabat hartuko. Ez baina, Ibai, holan zuk idean zehozer egin behar duzu. Atzo moztu nagoen la hostia. Bai. Bueno, ikusiko, a ver. Venga, guazen. Venga. Garaiora etorri gara, a ver zer ekartzen digun Gontzale. Esan dit eskatzeko kirolako arropa, baina, bueno, Nikola etorri naiz eta badazpada kuartean zeren kirola egiteko gogo gutxi daukat, osea que... Beti berandu tipo, ez da aldatuko, ez da programa irabazita ez da aldatuko gizona. Ikusiko, gaur gurria ikusiko ditugu. Ni Araba etorri naiz, baina hoi nire terrenua eramango. Ni baserrian eman nun maila hoi, hemen bate duen tipua. Ara, nor dator. Egunon, jauna. Egunon, gaur gaina esan alda egunon dela berdintan. Piskat, ez? Zer, barandu xo, Bueno, beti bezala. Ni beti iristen naiz 15 minutu berandu, osea, eske beti daukat lana zehoz egiteko eta justo maitzerakoan, gero ohitutzen naiz eta ostras, 15 minutu berandu. Guztiz jut pizka eta arropa erosoarekin, ez? Hori, kirola pizkat egiteko... Kirola egiteko gogo gutxi, Gogo gutxi, bueno, zuk lasai. Iritsi gara eta kirola egitera, ke pereza, karo. Bera, jeiki da. Igual txakurrei paseito bat eman die, gozaldu du ondo eta etorri da, baina karo, nik goizeko 7:00 jeiki naiz, lanak amaitutak usteko. Egingo dugu ariketatxo bat, mele bat antzekoa. Jarriola. Gero, buruan kontra, hemendik heldu, jetxi hola bizkarran, eta gerria, eta bera, bultza bizkat. Hau zer da, rugby? Hombre! Rugby zapelduna, Uretara zoa, Gonzal, uretara! Bale, hemendik, luzatu bizkatola. Nirekin, jetxi, eta muitu. Venga, hoi da. Muitu nazunei. Hoi da! Ondo, gari, ondo. Bueno, ya baserrira goaz, ez lan pizkate itera, hau. Oso polita da, baina hau ez du... Ekarri zaitutona eta junbar naiz lan egitera zure baserria? Karo, Zer kasua prepautan netzeko? Sekreto, ni sorpresa. Beha beti izaten du burua erabiltze dula eta beti ikuste jo, motorrakin, kuadakin, toterrenoakin alde batetik bestea, ona tortzea eta hori, sasoitxu guztea eta poza mana hor. Hori, zuk hartu. Hau da nire kaskoa, inurri atomikoaren kaskoa ekarri dazu. Guapo. Nire guaz da, menka bitzen, hau bai? Nik uste bai etxe, Hostia, puta. Oste, imaginatu manifa batean kasko honekin.
Xabin deia jaso dit, eta arronpotzen joa, nire semetxua bisitaitea. Moskeatu haniek, bai, moskeatu haniek. Bainu jantzile eskatu nau, eta kiroleko arropare bai. Traje bainukin, ni dakaten beldurra. Urai, abertze prepatu duen. Nik uste portatuko ala, espero dut behintzat, espero dut. Xabi kriston erakustaldia eman zuen, beak ezautzen etzun terreno batin, eta uan nik beha ere, ala inbarkoziot saiatu hartu behintzat. Bai. Hostia, Xabi! ¿Qué pasa, Malur? Ongi etorri. Bai, territorioa. Eskerrik asko. Prepaute etorri zeo. Ekau, Ion, ezakit, hostia, beldur pixkatekin alduna. Zertako ber jau traje bainoa? Sorpresa. Aparka dute ikusiko zu. A ber, portatu hainekin, Nikin inazte bezala, Lasai, Malur. Dale, Ionea. ¿Qué pasa? Ondo. Prepauta, Ostra, bildur pixka bazakate. Pixka nervioso ikusten zuten. Bai, ez? Bai, pixka Ze bai. prepatuiak, Xabi, ze prepatuiak? Erakutsi zu, nire eurokotasunen zein importantzia auken. Polikirolde. Ba, Así que, aldagala eta jungo beha, kambio, kiloletako erropa jarri. Vale, venga ba. Venga. Bueno, Xabi, venga, a ver. Venga, bakizu. Hau da nire fabrika, así que pentsatze desperoko zenula, baina hemendik hasi behar dugu egune, Malur. Bai, venga, a ver ba. Ni uste Malur ondo moldako ala gimnasioan, bea beti izan daula aktitudekin etxau palante daula, eta ni uste ondo ibiliko ala. Xabin gorputza ikusita, pentsatzeut kaina desentia sartuko naula, eta ber, ikusiko dugu. A ber, zenbateaino alduten nikin hemen. Venga, atea moitzu barra, eta petxua jetxua zu. 10 bat imarra ituztu, Malur, honekin, venga. Hasi kontatzen ja, hiru bazizte. Bai, venga, gora. Venga, pixkat, andai. Venga, bakarrik, Heldu jo, motel, heldu jo. Venga, azkena, venga. Ondo, Malur. Ondo. Beroketa listo. Barra bat ikusi etor, sana bogei kilo txula, gehiago sartu nahizu, nahiko lana bagen itxun ja, eta gorra intzait, gorra, bai. Eta izema sartze jokor? Ba, alde bakoitzen 40 bat, hola. 100 kilo, hola. 100 kilo sanduk? 100 kilo. Venga, jarriko zizkaniko nahi, auro. Bai. Venga, jarri ba. Venga. Sartu amarreko, hola. Ez, hogeizko aziek. Vale, 100. Hala, venga. Jarri atzen, Animo. Nik gaitzean nahi zorze. Nik etzut. Zula ondo arpidatu, Bien, Xabi, erkea jaz gainea. Santa bezala. No. Ja, ez? Vale, ho? Bai, joe. Oso ondo, Ondo, oain zuk honekin. Bai, nik honekin. Nola ba? Hola? Hola, hobeto. Dios. Hostia, launtza jarra neuken orduan, hor gehitxu ezkio. Ez, nekin akabo, bertan galditzei izan. Lehen barik eta indeu, Vale. baina hanka gandu gaitu pixkaz, vale? Sentai egon gaitu. A ver, hortzemoz. Hemen esartu hartu zizkio ba, Venga, 5 kilo hola. Serio, bai? Ahí va, sartu. Venga. Hartu, erdin sartu. Non sartu ordenik? Tu, buru sartu horreko zu. Hola, Malur. Vale. Oain beraka, venga. Petxi. Epa, oain gora. Dios! Epa. Neiko Xabi. Nekatunak. Azkar, nekautzea. Berotzen da nekauia. Gorra itentzik, Pentsa. Bigarrenea jungea, animatu da, pixu gehiago sartu nau, eta Floja xamarrik usiez, hasieran pixu gabe hasi gian, gero pixu gutxikin, nik espero nuen Amalurrek pixu gehiago moituko zela, eta hor pixka floja ikusien. Nik guztua sartuko izkitor, rega. Hau politia, ahi. Pixu hartzik, Gehitxe igual, Egitan ningo dukela? Jo, berre. Boa, Xabi. Makina. Listo, Amalur? Bai, joe.
Ikaragarria, Xabi. Nolatan hasi ditzan, olako palizak ematen nire gorputzai? Fisiko erabat txarrakin ibiltzen nintzen, egunerokotasunez objektibo IP, engantxa nintzen tope. Askotan ikusten dugu pertsona bate gimnasioan ibiltzen dela eta esatezu, ez da flipao, ez da txulo lokisa, baina ez da ikusten ez, benetan gimnasioak barruun dauken eragin. Betetzen dula ikaragarri, Osake, hiri bete diken horrek animatu jaiz, hortikan lan haitia ere. Nondik noa juten ez dakin pertsona hori, Karo. Saiatzen, aldaketa hori ematen da, bai. Nahi nuna malur honek ekarri, pixkat ikusteko nun moitzen naizen ni nire egunerokotasunen, eta pixkat kontatzeko nire historia nola hasi nintzen da dena, eta amalurrek konstiente egiteko pixkat danadaz. Ikusten diot pertsona bat oso indartsua, burua oso ondo dakana, laguntzeko prest denei, eta, bueno, pues hori, 10 bat gure Xabintzat. Gaurkoz, nahikoa jau. Ja? Nahikoa jau, bai. Hasi besteik ez gain da. Jesukriston meritua dakak, baina ni nahikoa indit. Nahikoa da, bai, bale, nahikoa. Baina jumar de bordun, erronka berdaderoa, ureta. Venga. Oazen ba. Venga. Orain jungo gea deskantzatzera, kriston bistak ikusiko ditugu, eta goxo-goxo pasatuko dugu. Bale. Bale. Gazatxo bat ekarri barzan, baino jantzia. Ez du karri baino jantzirik, Bueno, Kantzontzi juta? Hoxe, lotxari gabe, hori da baino jantzi modua, Berdintzetik zer gabere, Hor goxo-goxo dena, flotando, plo. Berdintzeit, Nahi lutzatuko, Kaixo. Kaixo. Ongi etorri parlara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bete ondo? Ondo. Karri dezue baino jantzia? Ai, menos mal, segonen, ni hemen dakadala. Honekin nahiko, zuk uste duzu hemen sartzen zehala? Bai, ez da? Bat hori. Beno, hori zure giltza, bale? Eta hau zuretzat. Hau netzat. Bale. Etorri nirekin. Eskerrik asko. Nik usteet impresionatu egin dio dela lekuakin, osea, leku zoragarria da. Natalia karriate perlara, lemiziko, pues, ure natalako sensazioan bat ez zait sobra gustatzen. Pizkat bildurtuta etorri da, porque, bueno, ez daki geri egiten eta pentsatzen zuen itxasora jungo ginela alturari gabe, eta, bueno. Seguna izan duni. Gaur izango da lehenengo aldiz, eta ikusiko duzu nola etorriko zean gehiago, gustatuko zaizu. Bai. Benetan. Eta altura asko aldo ba. Lasai hau ez da itsasoan bezala, hau altura gutxi dauka. Bai, nik erikita ezakit, Baina zu lasai egon, ikusiko duzu. Ikuste baizik itotzen egin zelaztu, heldu gertu, Heldu eta vamos, te saco volando. Zu lasai, lasai. Oixen, bale. Nire ustez, nik izan naiz beraren laguntza, impulsatu diotelako uretara sartzea, beldurrarik ez edukitzea uran, eta, bueno. Limizin jakusirtan sartu gala egin dut, horrek izango du altura izango du, eta nik inerik iten ez dakit, eta ez duela altura ondirik, eta, bueno, gero aiz gustora, bai, gozik guztua, bur. Aizu goxo, Hemen bai. Bestean hobe. Hemen dena sutan da. Sutan, bai. Sutan da. Sutan. Gorputzan, rena, raka, que valiente, aizu baina dutze, Freskatzeko. Bai, ja gehiagi gaude ja, Venga, va,
Gero uro tzartan lehen isartu neaino, eta gero azken iruneaino. Urotza! Ni hemen erortzen manero itoko noni. Aizu, segonez ze moduz hor barruan terman? Arraun gustora. Bai, arraun gustora. Errepikatzeko beste bat? Bai, berriro bai. Pozen naiz, Gure arteko harremana, tentsioak jaitxe indira, errelajatu gea pixka bat, nabaritzen da. Iruditu pixkoa kalmatu dela, bai. Eman un abracito, mi quesito. Ai, la hostia. Bakizuz esaten duten, perlara etorri eta ez ikuitu itxasoa pekatu badela. Bai. Orduan, jun behar geha ikutzea, Orduan bai. Venga. Unea torri desto pekatu egin, ba. Guazen aber nola dagoen uraren temperada. Venga, korrika pixka, segore, venga, guazen. Uste izo, ni basarriente hemen nola iten naizen? Que eres como Dios. Uste izo? Bai. Ni ondartzen nola kursi banikon, igual amek urte. Esan dute, ja, uneatorez guztik perlara, bekatu dela uri ikutu gantane hueltatzia. Eta gustora. Ikusi dugu, jokotik kanpon, pertsona gehala, pentsamentu desberdinakin, baina hor gaude momentu hortan, eta bueno, ni baitaren nahi nion erakutsi, pixka bat, kaletarren bizimoduan nola zan, eta bueno, oso ondo adaptatu da. Berri ezala. Relax a tope, Horixe. Dena suelto gorputza. Suelto, burbujakin, plo, Zu segone, eta hura ez izu gozorik eman? Gozi, ikararria. Bueno, lasai, orain jungo garela leku batera, nik eramango zaitut. Vale, gozetuta nago, Zu lasai. Txuleton bat ardu. Bueno, txuleton ezakide, hori bazkaltzeko da, ez da merindatzeko. Berdin. Baita ere? Bai. Jesus. Txuletonak jate bestaten horrenik, Txuleta... Ez da izango, Bueno, zerbait antzeko izango da, ez da peskal izango duik, Beteko zea, hori bai, lasai. Vale, hoi da principalena. Horrekin nahiko, ez? Hoi da principalena. Vale. Hartuko zutilia eta tak. Guraizeak nigatik urrun, Guraizeak gorde, urrun. Baina, Ibai, Ilapaindegian gaude eta zeu zer egin behar duzu. Venga, a ver, adibidez, ilea nik berdea daukat, hau. Zuk ere kresta berdea. Venga, tu, no flipes. Nik ez dut pintxa bini zuliet, ez dut pintxa. Baina, venga, zeu zer egin. Venga, influencer bezalakoa. Zeu zer berez. Influencer zuguro zuzen, ni basarri txarra izen da nahiko edaukot. Nik oso garbi daukat. Nik uste dut en plan, honean hemen bi moño igual, perfecto. Bai. Ondo? Bai. Joan gara ilapaindegira eta, bueno, nik nahi nuen pizkatxo bat zeu zer egitea, edo ez naiz haserretu, baina ikusi diot, ez zegoela oso participatibo. Ilapaindegian gaude eta zeu zer egin behar duzu. Bale, moztuko tela ulia, lasai. Moztu? Bai. Ile berdea da supertop orain. Billie Eilish bezalako. Osea, igual. Ondo, gustutzen zait. Bai, oso polita. Ibai, zer gertatzen zaizu? Ikusten zaitut pizkatxo bat flow. Bakoitzak ikusteko gura, nire itxura zaindu esaten dena askostu zaintzen. Baina hori nire estilua eta jazta, eta nire estilua eta... Baina ez duzu pentsatzen zure itxura zaintzen baldin baduzu neskekin gehiago ligatuko duzula? Ez dakit, osea, nik galditzen. Osea, gure duztanan hazen moruen gure izeteko, eta ez dagoena gure agur, eta beste bat etorriko da, ez gure badau. Eta gure mutil xarra, tio. Baserri xarra, mutil xarra, eta jazta. Gutxienez krestia apur bat ikuketan itxinaz, baina eguna posik pasetako, bestela ja sabien mutiko apur bat tristeketan da. Ez da ena sorta etorri hona, ez? Estorina ondo pasetan da, bueno, barre batzuk itxeko. A ver, eske pizkatxo, osea, eske ez dakit nola saldu. A ver, esan edu, a ver, zer paseta jatzu, a ver, zazte? No, que adarra, asko, nola zaten da, adarra asko niri jotzen didazula, eta, bueno, ez dakit.
nik dakit zu eta biok baso desberdinak garela. Zuk nirekin bueltatuko zinateke? A ber, nik zurekin bueltatuko nintzateke, igual hemendik urte batzutara bai, baina oin berriro bueltatzen manitzen gustoko jaten beste esperientzia modu bat. Zu daukotzu zure personalidadea eta zuzare autentikoa, tio, jazta. Esan behar dut eta hau garrantzitsua da, pertsona guztiak desberdinak garela, gustu desberdinak ditugula eta guztien gustuak errespetatu behar dira beti. Eta, bueno. Autentiko, Edu. Ni bai, tio, bueno. Edu, olako gauzak ez gustetan, tio. Bueno. Ilea orain ondo daukagu eta arropa pizkatxo bat probatzera joango gara. Ondo iruditzen zaizu? Ba, nien nauen arropakin gustora nahu, Bueno, ez baduzu aldatu nahi, ez aldatu. Osea, hori ondo. Baina igual pizkatxo bat begiratzea, igual ikusten duzu zer gustatzen zaizula. Vale, beka. Ba. Beware of the blob, it creeps and leaps and glides and slides. Hau polita da, no? Hawaiiana bezala ikusia. Ez zaizu gustatzen? Ez. Nik ez dute ibiltzen olako arropaik edu. Nik hemendik jarrentziko nagoen gauza bakarra igual. Tak. Kapela gustatzen zaizu? Gizera die lo puto mejor da, buena. Pa. Guazen begiratzera. Ninas de ta. Ikusi. Edu. Cuadriakoen kamisetie eta los Clayton, pun. Ta. Olako ropa simplia. Nik olako dendetan da nik ez dut erosten. Beltza gustatzen zaizu? Ba, begira. Nik uste dut, hau nola ikusten duzu? Baina hau justo hau, Edu? Bai. Poko txiki, Poko txiki? Bueno, baina baserriko morroskuenok, Kateak gustatzen zaizkizu, begira. Katie txakurrei fintxetzi nik bakarrik. Bai, eze, bez? Hola nik uste dut perfecto, Bai, guapo. Zuretzako, bai. Nik uste dut outfit oso ona. Bai. Konturatu naz influencer eta influencer, baina mutiko guztu daukara ipurdixen, nire gustorako, eta, bueno. Azkenien polotxo bat topau dau, da hoi nire txanda, zuri txeko outfita. Bale, venga, ba. Abezera aukeratzen duzu. Fraketatik hasiko naz. Fraka horiek? Ondo. Da hori, geratzen da ondo, honekin. Hori da, gehiagi. Ez, hau, pa. Bueno, Ibaiek erabaki duen arropa. Bueno... Edu, outfit edarra, hartutzut, Nik uste dut gehiagi dela, gehiagi, keba. Nire bere txak guztetan, Gaitzi, zatarra. Guapo salbañe. Bai, super guapo. Hombre, Ibai, ze guapo. Flipa. Ze doktore. Igual, argazki txoren bat egingo didazu, hola? Venga, vale, venga. Bai. Oso ondo Edu. Ba, baina gero nire txanda izan da, nik arropa erabaki dut, ipini dut olako kortabientos praka txuriekin eta egin ditugu argazkiak primeran geretuko dira nire Instagramean eta tope. Sordu bat arropa probatzen, 4 argazki aterateko eta endatik urteteko. Hau, ez dago erremeixoik, honendako ez dago erremeixoik. Nahiko lan egin duguan, ez? Ariketa txopizka bat. Orain nire lantokin egin behar dugu lau. Vale, morri bezala jarriko dazu. Hombre, ya que zara kaletarronena, a ver, era... Eta zu asertarronena, a ver. A ver. Behiak ez dute ditut, osea, que pentsatzen lan polita eukiko du lanetzako, eta gogokin azteko, eta kaioa amateko. Bueno, ikusten duzunez, hemen lana badao, ez? Bai, behiak badaude ere, bai. Pizkat pentsua emango diegu garbitzeko? Bale.
Ostia, ez du bat ere usein txarra, Artoa, garagarra, eta garilla gehiena. Sukarretia eta ni hau. Vale. Beldurrak izute, Bai? Izutzen dira, bai. Bueno, bain dauz dela bitarten jaten, imaurra garbitzera. Hemendik. Ara. Vale. Atzera, eta gero hau traktorea hartzen du. Hor, hankatartean badauka egiten dizu hola pizka suave. Regalito. Epa, kontuz! Bueno, Gontzal, orduan ze gustatzen zaizu lanbide hau? Ba bai, hau lanik zikinena izango da kominen artean, baina, bueno, ostra. Ez dakit, Josek esaten zuna, ardiekin lasaitu zuna zeukala, eta ni hauekin lasai asko ari naiz hemen, noir. Aldatuko zenuen? Nira nagatik? Bai. Eta zu? Hemen nik ez gainera ez dago esaera bat. Egin zaite sartzain. Hoi da, petxu. Ba, justo, momentu honenean. Txuleta pare bat truke, morroi bat nalin badazu, zure nire ditu. Hori ondo orduan, hori bai. Eta jai balin bakat, hemen etortzen naiz, eta guztia garbitze izut. Eta eireak induta, gero txuleta bat piper batzukin, eta txea. Hoi primeran. Hau ez da programakoa bezala, ez. Honek ja, 25 urte ditu. Martxa trasa sartzeko. Hobe segundan, ez? Bai. Eta jun botatzen pizkanaka, eta atzeaka. Bueno. Ondo balatu zea, ez? Bai, etzan zaila. Osa, pizkanaka junda. Bai. Pizkat nervioso jarri naiz, enbrageekin, oso gogorra zegoen enbragea, eta aber nola mugitzen nuen, eta palakin kontuz. Baina parametro hartuta gero, vamos, bertako bat bezala. Bueno, zebain zezenari paseo bat emango diogu? Ja que naizen un paseo bat eman? Ba bai, niz naiz... Ez ara bildurtuko, ez? Hector, aber kaso egiten dizun. Ez eramatea, osea... Naiz eta bera duki indarra, zu demostratu behar duzu. Venga. Hori da, hor tira. Oin bera lasaitzea eta berri sartzea. 1200 kiloko zezen bat, hasieran bai ondo, baina geho hasi da bea, ezakito, korrika egiten, o nik ezin joteko tente jarri, eta eskatu behar izan du, porque mendikana junda bestalde haino, eta eskerrak itxitura hon badakala gari, baina... Kaletar baserritar honen hasera, baina oraindika praktika behar duzu. Utziko dugu hau lasai, eta jungo beha ospatzera baserrira? Ba bai, zer dakazu ospatzeko? Behi txuleta. Venga, bagoazen baserrira. Txuleta moztu behar dira, moztu daude ja? Moztuta daude ja. Ondo etorri zait, zeren gaurko tarea erraztu pizkat, kendu dit lana. Gainera Gontzalek esan du, lana ez ula aldatuko, ez zela ertzain hautsiko hartzain egiteko, baina festa duen guztitan etorriko dela laguntzera. Palabra hartu diot, palabra hartu diot. Ikusi behar dut punto de bide zuren, zen moldatzen zea. Ja, usai hautsak atzea ikezik, Xabi? Lor nuna hasiko da. Horro, haundin. Hombre, hemen. Ez. Atia eriki, eta ura ikusi dutenean, tripa kriston buelta eman hau. Netzako da, hoi, oso zaila. Eta bertxapure. Ez que nire gaina sartzen hastenak, eta ja, tripak itez
Zergatik alako zea raro bat? Ondo, Malur, joder. Printzipioz, fobia zen dukela eta... Belaunetan josaten zen nuna. Ez pentsa, Gerri artxio nintzen. Ondo. Ondo, Malur. Etxeko dutxak ere kostaziken. Goiko, telefonilloa jetxin gabe. Bai, Ostian paniko. Eta nolatan dauzu gure olako beldurre, ze pasak zaizun ba? Jo, ez dakit nik txikitatikan gure amak beldurra sartu zigun, gurai. Bere esperientzien gatikan taula. Eta gero, 13 bat urtekin, Oiartzunen kanpoko piztinekin zituztenin batek botazian ureta, eta atea inberriziaren itziatek, Bai, Bai. Eta gerozti, kursilloain arte, Ez, eta kursilloen saiatu eta ez dut lortu. Baina bai, nire seme alabei apuntatu nien altzen bezain pronto, eta denak dakite. Osea, nik ez nun nahi, ni bezala sufritzi aurakin, hoi da. Mira, Malur, ni baserria fundakon, baserriko lanakin ditula, Kaka jaso eta gana. Así que, oain zurtu gatzen zu. Buru esartzea, bintzet, dudan, ja gortu duzu esartzeko. Bueno, a ver, horrena sartzakik. Venga, oain zut, ni landuko dituta, Malur, venga. Venga, Ba, bera. Venga. Erdi esartu zea, Malur. Erdi, Zer Baserri nubeto, ala? Bai, asko zebeto. Lortu dut piztinan sartzea, ura ikuitzea. Hoi, netzako ikaragarria da. Honezko izango 10 urte nik ura ikutsu ez dutela. Lasai, Malur, lasai. Venga. Ja buru egolako izan. Ezin dutela, bueltan eria. Amalurrek txikitan zuken tramo horrekin nik uste nuen okerrago ibiliko zara, ze esate ziten beti ure belaunetik bera, baina nahiko txukun ikusiet, ze konfia huindo neregan eta atrebitu inda etzan dataena jartzea, hasi que oso txukun ikusiet. Urakiko beldurra gainditu nik uste ez, baina pixka bat konfiantza gehiago hartu bai, Nik uste pozik gehitzen naizela emandako konfiantza horregatikan, eta paso politxein dola erutzen zait. Txukun ikusi zu? Bai, irutzek. Eta guain urrengo pasoa. Baserri neko espektakulo emantzen dut traktorekin, baina ikusiko gaurko maian tokin zenbuz moldatzen zen. Nahi ama, ze prepatu ia gehiago, Beste sorpresatxo bat? Vale, venga, hala. Ikusi ezu? Ze lekutara ekarri zaitu dan? Ongi. Ezakit, gozoak zemuz, gustatzen zaizkizu goxoak? Bale, xistorra eta arroltzia eta gai azpikoa eta hobeto. Hori ez dago hemen, Ez dago hemen. Baina, bueno, sartuko ga ikusteko, Sartuko gara. Smoothie, frappe, bueno, gauz pilo bat. Ni kafetxo bat igual. Bai, ni kafezene bat. Babi, mesedez. Bai. Ateko zerbena ez dute? Zu nahi alduzu? Bai, hombre, ona ekarri zaitut eta zeo zer pikatu behar dugu, Vale. A ber, a ber. Oiete bat, zein? Pinto naute hoi. Hau? Oitzen bai. Bale, horretako bat, eta horretako beste bat. Ai, ze polita. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Ona do. Ona, goxoa. Aitz ona. A ber, orain goxoa. Ze iruditzen zaizu? Goxo. Mordiskito bat emaiozu. Noski. Horrel, nola dago? Dultzia. Goxoa, ez? Arron goxoa. Unekin kafia esazten da, ostua bezala, Aizu goxua, Ez da
gazta eta txistorra eta rotzia da zala, baina, bueno, zu, jateko moduen dago. Bueno, hori zoragarria da, segone. Gostia da honin jauzen gauza sartzen da, Ja, baina, bueno, ekarri zaitu teteria bat, leku hon batera. Bale. Pastelito txiki bat zen, goian bazanako xurietik. Kira harri goxua, dultzia, Kira harri goxua. Goxua, Ateatzen diozu de un bizkotxito normal batetik, eta, bueno, pixkat izutu egin da, baina oso gustora egon da. Aizu, segone, ni baserrien moldatu ondo, bakizu nigre goiti bera asko eukin nuela, baina aizuzuk, kaletar modua bizitzeko... Ni primeran. Primeran, adaptatzen zea, denetara, Denetara. Hori baita ere harrituta utzi nau, Bai, Bai. Ara, ikustezu. Ikuste duzu? Ikuste duzu. Nik uste dut, baserria oso gogorra, bizimodua oso gogorra dela, eta bueno, nik uste dut, baserretik kanpo oso ongi moldatzen gehala, pertsona gehala, sentimentu dazkagu zutani, eta bueno, jendea ezagutu behar genuen, desberdina, eta horrela gertatu da, ezta? Bai, arrozen duzia. Enun pentsatzen, Natalia, enun pentsatzen olakorik, gure, Espainian oso harreman hona Espainian baserrin, pues ez? Azkenin ahitzongi, gustora. Bueno, egingo dugu txintxin bat, konpontzeko gure gauzak, eta, bueno, hemetik aurrera ja hobeto, Segone, begiratu behar diazu begitara. Txintxin esan behar duzu. Txintxin. Eta orain apoia hau pixka. Horrela. Primera. Ikusi dut, baserrian lehiara juten zela tope, eta ni, bueno, pixkat ezagutzera mundua, jakiteko nire muga noraino ziren, baina, bueno, ikusi dut bera baita ere, kalean oso ondo moldatzen dela. Sentsazio positibokin, Ibai, begira zeleku politera ekarri zaitudan, gustatzen zaizu? Lagun batek esan gomendatu dit leku hau, orduan nik uste dut oso ondo dagoela. Itxura polita dauka behintzat. Bai. Mordo bat enten dituen dut letreroa. Zer esan nahi du mordoa? Asko. Bale, bai, hori egia da. Baina ez dago txarto, no? Ikusiko txekarten da bien mai gainera eta ikusiko jaten duten o ez duten jaten. Nahi duzun bezala, Ibai. Venga. Heldu gare jatetxera eta sorpresarako zan jatetxe asiatiko bat. Eta lehenengo gozia etorri jaten aburura izen da berza bien adarra joten. Sartzekoan, Ibaiek ipini du aurpegi pizkatxo bat txarra eta nik ez nekien zer egin. Eskerrik asko. Mil esker. Hemen daukagu poki vegano, Ibai. Sopa agri pikante eta maki sushi. Venga, maki, proba gurosu. Pinta goxoa dauka. Bueno, nik, esan behar dut, inoiz ez dut sushi probatu. Zuk probatu duzu? Ez. Ez. Eta probatu nahi duzu? Ez. Ez duzu probatu behar? Ez. Venga, Ibai. Ez, no ele. Baina igual super goxoa dago eta ez duzu inoiz jakingo. Gotia daukola, Edu, noiela probetan, tio. Zinatar jatetxe batean gaude eta, bueno, bizkatxo bat, probatu, ez dakit. Osea, aukera hartu. Nik janarisa ikusi batenien klarunako nenagoela janbiere, zebe. Badakizu hau nola erabiltzen diren? Ezke, berez, holan da, no? Ni txotxak normalien nagoen ebiltzen dut, ez? Nora hartzen dituzu? Bai, ezke, azkenean nik uste holan egiten baldin badu. Ezke, hori egingo zait, eta, osea, hartu gutxi, hartuten auriaz. Keno, venga, saiatu behar gara, ba. Vale. Ahi, ezin dut. Ez dut, fuerte. Venga, Edu, valiente. Ezin dut. Irekia bai. Los cojones. Vale, nik probatuko dut. A ver, Hau ez gura. Ez dago txarta. Ez dago txarto, berez, Hala. Animo. Bueno, respetuagatik ez, Eduk prestatu hau plana eta, bueno, aurrera danakin, ez? Eta aukera bat emuntza, baina ikusi da, ez gaizki. Eta hemen, ez daue bokate izan bat gertu zehose gateko, Ez dakit, Ibai. Ez dakit zer den. Baina goxoa dago.
Bueno, Ibai, azkenean, egun honetan hiriko bizimodua erakutsi izan nahi dizut, eta, bueno, espero dut zure gustokoa. Bueno, ez dakit zure gustokoa izan baldin bada, baina nik saiatu naiz, betzat dena ematen. Edu, nik esan bitzu, nik eskertzen dola hostia, zure harrera oso ondo pasado, zure aktitudia oso ona izen da, baina gure gozu egun bat etorria txabaldara, eta jango txuleta hon bat, ose gozu, ona, kalidadezko eta. Venga, nik zure gonbidapena onartzen dut, Ibai. Vale. Eta konpromitzen naiz zure herrira joatea. Vale. Solomillo bat edo txuleta bat probatzera. Venga, trato, Edu. Trato, Ibai, trato. Gaurko eguna eta gero, nire herritxik, atxabaldatik, nire inguruetatik eske urtetia ez datorrela bat nirekin, osea, niri Bilboan nirekin ez datorren bat. Nik uste dut gaur eguna pizkatxo bat zaila izan dela, Ibairekin oso desberdinak gara, eta orduan ez dakit nik gogoekin hasi naiz. Eta, bueno, pizkatxo bat nire bizimodua eraketzi nahi izan diot. Azkenean, nik esango nuke, egun, ez bikaina, baina nik uste dut ona egin dugula. Baitu, Gontzal, ze pinta, Jode. Etxeko txuletak. Kalitatea, ez? Bai. Bertakoa. Bai, baitu, kilometro zero. Ostras. Hoi planta. Ostra, Hector ez do, ez? Ez, Hector ez do, dago bestia. Bazpa, Bonita. Baina hoi etxeko txuletak. Etxeko behianen txuletako, Gontzale gaur kristolan egin du, eta merezi zuen olako txuleta bat jatia. Baserriko lanak bukatuta gero, gari be txuletak atea ditu. Batetik 10, 15. Zek nolako txuletak. Vale, baina ibazpa jarri zu txuletak, borri igual ni... Bueno, ez fiatu asko. Lurrera botatzen juto. Beitu, nola daukon loipea barrutik. Hoi da bilatu behar dena grasa infiltrada. Urda jaspiko iberikoa bezala? Bai. Hoi da. Eta loko zenbat egin behar dira oporrak ukitzeko? Bueno, behintzat, oporretaz ez goa, baina larun batetan lagunekin egotea, bai, afarion bat egitea, o baskarion bat. Eta bakak eramate dituzu? Bueno, baten bat bai. Eta eguna oso ondo hasi dugu, hor pantanuan pixkat kirola egiten, gari maila mandu, falta zio pixkat formartza, baina maila mandu. Gero bera erronka botan hau hemen baserriko lanetan, eta nire burua oso ondo ikusi dut, nik uste gaur eta programan nire baserritartasun hori erakutsi gunduala, eta aurrera. Hasi gara eguna pixkat inkomodo hor korrika egiten eta kirola eta hoi, baina gero pixkanaka ekarri du nire terrenora, nire baserrira, eta gero amaitu dugu txuleta jaten, plan bikaina. Beste minutu bat bestaldetik eta listo. Bueno, gari, ateatzeko hartura zuretzako. Bai, ia hauek listo daude. Vale. Haundia eta txikian hartuko? Zuk haundia pisu gehiago hartzeko, ez? Bai, bueno. Pisu gehiago, hor daukazu. Hauan derretitzen da. Espektakulo. Oso biguina, ez? Perfecto. Bueno, gari, azkenean trato bat egingo dugu. Ni jai dakadanean, etorriko naiz lan egitea zuri laguntzera, bale? Hoi, arazo barik. Patratu egin da? Bai, eskerrik asko. Nik txuletekin ordainduko dizut, bale? Primeran. Han ikusi duzu txuleta asko daudela, osea que... Txuleta eta ura, kitxo. Vale, venga, ba. Eta Malur, gustatzen zaizu ekarri zuten, oze? Buah, ikerria duka hui. Ostia, ez nek askotan ibili, baina kuidaunekin hemen, Ez dakit traktorekin nahiko adrenalina eukiko zen du, baina gaur hemen adrenalina pura, Tope, tope. Buah, bega, aurrea. Xabikin oso ondo moldatzenak, baina oan bere kontra konpetitu behar duten hontan sentitzei, baina nik dena emango dit eta irabazte saiatekonak. Hala, berriro ere buzuekin, baserriko euna guatuz. Bai, pentsago, Joe. Bain, ondo gozan gari eta gontzalen menutera. Rebantxa hemen iteko. Bai, Ni uste zu favorita zango ziena. Bueno, ojo, gari, traktore... Gari ere latza, Ojo,
Baina hoi Gontzalei emango jo keurra, ez? Ozer, Velocidad, respeto, berrigur. Bueno, eta guanko kaskua, Kaskoa, bat pare. Ze, berriz tupe hoi? Tupea, al carrer, bize. Carrer, sakrifikatzen nenez, gaur, Bai, Zure batik, Que lo sepas. Jobar. Eurra, Xabi. Ni uste, zazpi gehiago tiratzeola, Zazpi gehiago, bale, ordu noinetzako. Galtzen dunak afari japatzea, Etxo. Venga. Oiduk. Izalegez, oiduk. Erne biltzalda, Xabi, nik behin arrankatzen duten eta velozidadi hartzin, kuidao. Espero eta malurrek nahi ridikulo nezaztea. Calentando motores. Aurretikan oso fuerte atenaz. Baina, oain esan berra dakat, Xabi jesuk usto neurra man naula. Xabi, makina! Erra, Afari ordu zure kontu, ala? Bai, mote, bai. Ez nire espero lako eurra mango diakenik, Ondo, malur, ondo. Ostra! Gerra, onda. Ez zite barkatu, baina ezin seitu. Zizkorra. Ni uste nobeto biliko zara, baina azkenen atzer utziet. Bieraz, bate guztu galditu galtzi hau. Etzik asko gustatu. Ramon, traktorekin pika, Bai, nahi dukenian. Bai. Venga, Uxengo inder jau. Basarrire torretan bi tratore prepatuko izkit. Venga, hecho. Oiduk. Perfecto. Venga. Ni uste egun oso politikoa pasa dula, eta gogokin egiten ez beste egun batzuk behakin pasatzeko ere. Badakit Xabikin elkartzen azen bakoitzian, placer badela eta bueno, beti prest Xabikin eoteko.